Egunon, erakutsiko dugu bideo honen bitartez estudio banda egiteko behar diren gauza guztiak, bai? Eta planteatuko dugu zein izango den lan honen helburu, bai? Horretarako, lehenik eta behin pieza, eta pieza hori lortzeko behar dugun banda hori nola lortu erakutsiko dugu. Lehenengo bideo honetan, egingo duguna da pixkat hona heltzeko ze pauso jarraitu ditugun azaltzea, bai? Eta baita ere beste erabaki batzuk hartzeko beharrezkoak izango diren datuak lortzen saiatuko gara. Bueno, hasteko lehenik eta behin hemen garrantzitsua, jakitea. Part bat eri buruz hitz egiten ari garela, part hau produkt baten barruan egongo dela kokatuta, eta horregaitik oso garrantzitsua dela kodifikazio jakin bat eta beharrezko bat eta egokia planteatzea lehenik eta behin. Hau da, artxibo gordetzen duzuenean, komenigarria da jakitea trokelaren ensamblajean zer postutan joango den gutxi gora bera, horren arabera izendatzeko. Gero hemen, ikusten dituzuenez, parametro pila bat sartu ditugu, materialaren datuak, datu orokorrak, materialaren aprobetxamentua, ebaketa eta tolesketa indarrak, zapaltzailearen indarrak, kanporatze indarrak, bai? Eta azken zertarako, lan honek bitartez, zein prensa behar dugun jakiteko, hau da, zein dan behar dugun indar total hori kalkulatzeko. Horretaz aparte, oso garrantzitsua, indar guzti horien gravitate zentroak non egongo diren banan-banan kalkulatzea, komenigarria izango da, eta baita ere gero gravitate zentro orokorra, bai? Bueno, baina horrek aurrerago ikusiko ditugun gauzak izango dira. Beste bideo baten, beste kapitulu bat. Baita ere garrantzitsua izango da, kasu honetan, bandara eta pieza hori marraztu orduko, geometrikal set desberdinak, hau da, karpeta desberdinak eraikiten joatea, batez ere, pieza non kokatuko dugun jakiteko, eta horren arabera baita ere, banda den jatorri puntua edo jatorri ardatzak ere non joango lirateken pixkat gutxi gora bera jakiteko. Hau da, laburbilduz, pieza bera behin lortzen dugunean non kokatuta joango litzateken marrazten dugu hasiera baten, eta baita ere gutxi gora bera banda horren jatorria non kokatuko dugun planteatzen dugu, gero prozesu guztia era egoki baten kokatzen joateko, bai? Orduan, hori nola egiten dugu? Hasierako datuen geometrikal set bat marraztuz. Hasierako datu hauetan, datoz, piezaren posizioa ematen dizkiguten Y eta X lerroak, gero pieza hori marrazteko behar ditugun plano mugatzaile batzuk, baina orain importantzirik ez dutenak, gero bandarekin bardin, banda kokatuko dugun simetria ardatzak, bai? Gero beste alde batetik ere interesgarria izan alda, bandaren kontorno gutxi gora bere planteatzen joatea, banda hori marrazteko plano mugatzaile batzuk, eta gero baita ere, behin gravitate zentroa kalkulatu ondoren, jarri alditzakegu, gravitate zentru horren emaitzaren X, Y eta Z ardatzak, bai? Eta gero trokela prentsan kokatzeko ere, marraztu dugu gravitate zentruak markatzen dituen lerro gorri hori, bai? Pixkat referentzia moduan jarraitzeko, bale? Hori alde batetik. Hau, marrazten joatea oso garrantzitsua da lan honekin hasten garenean. Gero, lanik garrantzitsuena, hemen txegon da. Hau da, benetan, behin kokatuta daukagunean, bai? Behin kokatuta daukagunean banda hori, sketch bat, referentzi sketch bat marraztuko dugu, bai?
Eta sketch honetan jarriko ditugu behar-beharrezkoa ditugun neurri guztiak. Hau da, nire ustez, lan honen atal garrantzitsuena eta zailena, esatearekin, bai? Hemen ja erabakiak hartu behar dira eta benetako neurriak jartzen joan behar gara, eta neurri horiek proiektu osorako oso esanguratsuak edo ezinbestekoak izango dira. Bai? Orduan, garrantzitsua estudio bat da Geometrical Set hau. Hemen dago lan garrantzitsuena. Bai? Gero, lan horreri erraztasun batzuk emateko prozesua deskribatuko duen lantxo batzuk egingo ditugu. Bai? Lan hauek igual lan auxiliarrak dira, zertarako guk hemen egin dugulako azalera batzuk atera, bai? Azalera batzuk atera ditugu, gero azalera hauek estudio banda horretan egin ditugun operazio batzuekin kombinatuz lortuko ditugulako gravitate zentroak kalkulatzeko oso baliogarriak izango diren gune geometrikoak. Adibidez, hemen agertzen diren areas de korte hauek, bai? Areas de korte hauek balio digute, adibidez, neurtzeko, perimetroak neurtzeko, gravitate zentroak ateratzeko, eta bar, bai? Vale? Horrek, area de korte hauek nola lortu ditugu? Estudio de bandako datu batzuk, datos de prozesoko beste azalera horiekin intersekzioak eginez, beste azalera hauek lortu ditugu. Azalera hauek, ez dut esan, baina puntzoi desberdinen azalerak dira. Bai? Puntzoi zilindrikoak, kolisoak, gero hemen formak mozteko puntzoiak, hemen ikusten ditugunez, tolesteko puntzoiak eta azkenengo pieza banatzeko puntzoiak. Vale? Area de korte horiek, interesgarriak izango dira, gero gravitate zentroak kalkuluak egiteko. Bai? Hori egin ondoren, baita ere, estudio banda honetan sartuko ditugu, balizko puntzoi horien gravitate zentroak edo gravitate zentroa barik jatorri puntuak, vale? Jatorri puntuak. Eta hemen ikusiko dugu puntzoi bakoitzak nola izango duen ardatz bat, vale? Eta ardatz horiek ere gero hurrengo kokapen lanak eta egiteko oso baliogarriak izango direnak, vale? Bai? Vale. Da gero, perimetroak kalkulatu nahi izan ezkero edo zerbaiterako baliogarriak izan daitezke kontornoak, bai? Puntzoien kontornoak. Kontorno horiek oso era erraz batean lortzen dira, azalera horiei bondari bat eginez, bale? Duan, hemen erakutsi nahi izan dizudana da zeintzuk izango diren gure helburuak, bai? Eta bideotxo hau aprobetxatuko dut, adibidez, geometrical set desberdinak nola eratzen diren azaltzen. Horretarako egingo dugana da beste artxibo bat zabaldu, bai? Artxiboa, gero ezabatuko dugun artxiboa, eta oso garrantzitsua. Part bat izendatu egin behar du, properties, product, eta hemen nahi dugun kodifikazioa sartuz izendatzen dugu, aldala beti letra larriekin, eta espazioa barik, gioi bajua jarriaz, adibidez. Okay. Eta gero hemen sartu aldira geometrical set. Nola egiten da? Insert body egiten den bezala, insert geometrical set. Eta izendatu. Adibidez, datos de partida. Bai? Eta zeinen menpe egongo da geometrical set hau? Estudio egon daren menpe.
ok emon, eta hemen izango du datos de partida. Kontuz, beste geometrical set sartzen saiatzen baldin bagara, gerta daiteke, aurretik eginda daukagun baten menpe sartzea, vale? Baina hori hemen lortu aldo, konfiguratu aldo, bai? Orduan, beste bat sartu ezkero, adibidez, áreas de corte. Bai? Zein da geometrical set honen aita? Estudio banda, lehenengo taldea, vale, ok. Eta hemen joango gara geometrical set desberdinak ateratzen eta izendatzen, bai? Hori da, lehenengo bideo honetan irakatsi nahi izan dizudan gauzatxoa, vale? Hurrengo bideoetan jarraituko dugu beste gauza batzuk ikasten. Estudio banda hau lortzeko, bai? Gero arte.